Euskal Herriko Euskal Tzalei zuzenduriko topa eguna festa ospatuko dute sora luzen irailaren hogeita zortzian. Deba Baiarako Euskara Elkarteek Euskal Tzaleen topagunearekin batera antolaturiko jaiak, Euskal Tzaleen ekimena zein auzolana nabarmentzea du helburu, besteak beste. Lehenik eta behin Euskaldun Euskal Tzale sare zabala bagarela ospatzeko, Bestetik, Euskaldun moduan kalitatez bizializateko zaitasunen gainetik, antolatzen jakin dugulako e, urtetan zehar eta azmorretan jarraitzen dugulako, eta Euskararen alde lanean jarraitzeko presnagoen jendarte zabal bat biltzen dugula dirazteko eta jendarteratzeko. Hogei mila bazkide biltzen dituen mugimenduen ekarpenaren garrantzia azpimarratu nahi dugu, Eta bueno, hasi nahi dogula eta eta horretarako elkartzea eta elkarren harrimura ospakizunek ospakizunak bizitzea ba ezin besteko dugu. Finean, bueno, 30 urteetako lana nahi dugu ospatu eta beste 30 urte gehiagotan ere ba indar, e, biziz jarraitzeko ba ba zera horretan e, berrindartzea. Egitarauari begira, herri osoko eragileek beren ekarpena egin dute. Goizekoa 11 aurrera proposamenik ez da faltako berba probak, kantu jira, puzgarriak, irrien lagunak, kale jira, erromeria eta kontzertuak izango dira besteak beste.